Kaixo, kaixo, lagunak. Egunon, zer modu zaudete? Ni hemen etxean jarraitzen dut, pizka bat azpertu eta batzutan. Baina, bueno, etortzen naiz goizetan zuei ipuina kontatzera eta posi jartzen nahi zuekin nagoelako tartetxonetan, bai. Bueno, ba, badakizue gauza bat, bueno, bi gauza. Lehenengo, gaur, amazei egun egin ditugu etxean. Wow! Gogoratzen duzue atxo, iru, esku behar genituela egun guztiak zenbatzeko? Bueno, ba, gaur lau esku behar ditugu, Zebegira. Bat, bi, iru, lau, bo, zei, zazpi, sortzi, bederatzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabost, amazei. Bueno, egiten ari zarete superondo. Gainera gero eta gutxiago ateratzen ari da, etzeti. Asi que, primeran, bale lagunak, mantendu hor, bai? Eta badakizu beste gauzatxo bat. Gaur, irairen urte betetzea da. Irai! Soriona, handi dia egiten ari zara! Bueno, irati eta ione irabaziko dituzu. Irai, primera nagoango zara herrian, ez da maitia. Bueno, ba, gaur, oso ondo pasa, eta berlaguntzoak egiten dizuten marrazkitxo bat gero bueltan emateko, bale? Bueno, eta gaur, begira zeipuin ekarri dizuet. Madre txigiona. Baten batek dauka ama bat edo aita bat oiuka egiten duena. Nik bai, baino etxean nagoen ez bakarrik baz dioten zuten, eta ez dit garrazirik egiten. Baina seguro egun hauetan amatxo daitatxo azerretu egin direla, ezta? Beraiek ere urduri daude. Beraiek ez duten nahi parkera joan txirristatik ez direla gobotatzen, ez da? igual batzuk bai. Baino, beraiek ere atera nahi dute kalera, eta batzutan ba urduri egoten dira. Eta zuek ere batzutan pizkatrazto zaret, ez da? Bueno, ba, gaur kontatuko dugu madre txilona. Kusiko duzu eze polita. Venga, prestatuko gara. A ber, lehenengo, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, iki, bale, iki, ikusten dugu, entzuten dugu, eta shh, izilik hau de, bale ba. Txon, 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 pinguino bat da, pinguino txikia. Txon, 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 gaur goizean, amatxok, garrazi egin dio pinguino txikiari. Eta horren beste garrazi egin dio, pinguino txikia, zati txikiak egin da, fun! Airetik atera dala. Ai ama, bere burua, zeruan agertu da. Bere gorputza itsasora erori da. Bere goak pitu oianean agertu dira. Ayama zola kogerrasen dia botadiena machok. Bere pikua, mendibaten baten tontorrean agertu da. Bere inpurdia hiri erdian agertu da. Ipurdi barik ere geratu da. Eta bere oinak, hasi geldirik geratu ziren. Baina apatean, piki, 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 korrik hasi ziren. Pinguino txikiak bilatu nahi zituen bere gorputzatalak, baina bere begiak zeruan zeuden. garrazigin nahi zuen, baina bere pikua mendian zegoen. Egoak astindu nahi zituen, baina bere goak oianean zeuden. Oinak nekatuta zeuden eta bazamortura heldu zirenean, puf, gelditu egin ziren. Eta bapatean, itxal erraldoi bat haien gainean kokatu zen. Ai ama, zer da hori? Amatxo da! Amatxo, pinguino txikiaren satitxo guztiak biltzen zegoen eta josten konpontzen ari zen. Dana hartu zuen bakarrik, oinak falta zitzaizkion. hartu eta josi egin zituen. Barkatu esan zion amatxo pinguino txikiari. Eta joan egin ziren. Eta da, edo ez bada, zar dadila kalabazan eta tera dadila zuen etxeetan. Zer egin du amatxok? Egin du sekulako garrazia botadu azerretu egin da pinguino txikitxoarekin. Eta batzutan, ba, ez da horrelakorik egin behar. Baina danak azerretzen gara, ez da? Eta zuek bebai azerretzen zaretenean, niri ere oiuka egiten didazu, Orduan, bueno, gero barka menazkatu behar dugu, bai, badakigulako horrek mine ematen digula. Bueno, laguna, ba, egun hauetan amatxo daitatxo garrasi egin badizute, esan behar diezue, ipuña ikusi behar dutela, bale? Bueno, laguntzoak, musu erraldoi bat, eta egun zoragarria pasa, eta bihar berriz ere gongo gara elkarrekin, bale? Venga laguna, gaur jazte artea da, bale? Animo! Agur, agur!